Egunon. Eta hoxe da galdera, ez? Sintomarik ez dutenak, tesak egin, baina positibo direnean, bakartu nahi ditu Espainiako gobernuak gehiago edatu ez dadin. Baina hau, berez, egingarria da, alako populazio zabal batean? Zetara sartzen diozu? Bueno, nik uste dut hor nahaste bat egon dela. Gauza bada asintomatikoak edo sintomari gabekoak, eta beste gauza bada sintoma arinak dituztenak. Gauza desberdina da. Eta, entzun izan den bezala, Maria Jesus Sierrak komentatu izan duen bezala, berak aipatzen zituen sintoma arinak dituzten pertsonei buruz hitz egiten zuen. Gero, irten ziren aur gobernu ezberdinak, ministro ezberdinak, eta hasi ziren asintomatikoi buruz hitz egiten, eta hau da nahasketa nabarmena egon da. Orain arte egin izan diren probak izan dira sintoma larrienak zituzten pertsonak, hau da, ospitalera llegatzen zirenak, horiek testatu egiten ziren. Zer gertatu izan da, edo zer gertatzen ari da, badagoela hor beste populazio garrantzitsu bat, etxean dagoena, edo etxean gaudenok, eta batzuk sintoma arinak ditugu, edo dituzte. Hau da, estula, sukarra, ondo eza. Pertsona horiek orain arte ez ziren testatzen, ez ziren inolako probarik egiten. Deitzen zutenean ambulategira edo deitzen zutenean Osakidetza jarritako zenbaki horretara hasieran, esaten zioten, etxean gelditu, isolatu eta punto. Baina ez ziren testak egiten. Orain zein da garrantzitsua? Pertsona horiek baita ere ikustea ea positibak diren ala ez. Ikustea ea kutsatuak dauden ala ez. Hori funtsezkoa da transmisio katea moztu ahal izateko, argi dago. Beste alde batetik, sintomarik ez dituztenak, zaila da jakitea benetan nortzuk diren, agian izan gaitezke guztiok, eta horiek testatzea nahiko zaila iruditzen zait. Ez baldin bada egiten, guztiz teorioki, esatea, pertsona hauei testa egingo diogu, eta hori ez da pentsatzen ari direna. Beste alde batetik dago, zelan isolatu pertsona horiek, sintoma arinak dituzten pertsona horiek. Etxean gelditu albaldin badira, gela bakar batean guztiz isolatuta bere familiko beste kide batzuekin, perfecto, hori ondo dago egina. Gertatzen dena da, batzuetan, agian hori ez dela posible, familia horretan bizdirelako ez dakit pertsona asko, gela bakartuak ez dituztelako, eta orduan kasu horietan, agian beste neurri batzuk hartu behar dira. Baina etxean gelditu baldin bada, isolatuta, bera bakarrik gela bakar batean, nik uste dut hori ondo legokela. Orduan agian eskatu bat dugu Espainiako gobernuari ikusirik ministro batzuk nahastu egin direla, sintomarina dituztenak eta sintomatikoak nahastu egin dituztela, adierazpen argiago bat eskatu beharko genieke agian, argi gelditu dadin, sintomarina dituztenak direla, kasuan kasu, hotel batera edo bakartu beharko liratekenak, etxean bakarrik egon ezin baldin badute. Eta hori gertatzen ari dela esango nuke gainera, Lako hotelean Gasteizen edo Maria Kristina hotelean Donostian, hori dagoeneko Osakidetzaren baitan gertatzen ari den zerbait da, ezta? Bai, hau da, sintomarin horiek dituzten pertsonak etxean ezin baldin badira bakarrik gelditu edo ezin baldin badira bere familiko ekidekin gelditu, bagian isolatu egin behar dira beste leku batzuetan. Hori, esan dudan bezala, funtsezkoa da transmisio katea moztu nahi baldin badugu. Bestela, birusa etengabe egongo da gure artean eta kutsatzen jarraituko du. Eta hori da, oztopatu edo saiestu nahi dugun gauza garrantzitsu bat. Eta pandemia bat kontrolatzeko, orain eskuartean dagoen pandemia kontrolatzeko, zenbat lagunek egon beharko lukete immunizatuta? Gehiago arazo bihur ez dadin, hori da beste harimuturretako bat, ez? Immunizazioa gaitz honen aurrean. Bai, hori da beste gako bat, immunizazioarena. Badirudi, baita ere hitz egiten ari da, populazioaren portzentaje bat immunizatuak daudela, ezta? Nola ikusten da hori? Esan bezala, sintomarin horiek hasieratik izan dituzten pertsona horiek, demagun urtarriletik hasita izan dituzten pertsona horiek eta konplikazio gehiagorik izan ez dituztenak agian immunizatuak daude. Orduan, hor dago beste gako bat esango genuke, beste adar bat aztertu egin beharko litzatekenaz. Nortzuk edo zeintzuk diren pertsona horiek, ezta? Horrek, pandemia kontrolatzeko lagundu alduelako. Hitz egiten da pandemiaren kontrol hau lortzeko populazioaren 70% gora immunizatua egon beharko litzateke. 70% beraz. Eta hori, noiz gerta liteke?
esaten da, 7 milioi lagune dagoeneko sintomarik ez izan arren, badaukatela virusa, ez da, eta neurri baten horiek ere dagoeneko pixkanaka immunizatzen joango direla, baina noiz iritsi gaitezke uneko 70 horretara? Alegia, uda lasai espero genezake, udazkena berriz ere korapilotsua? Bai, horregaitik garrantzitsua da transmisio kate horiek mosten joatea. Virusa zenbat eta gutxiago gure ingurunean egotea, ahalik eta hobeto lortuko dugu, nolabait esateko kontrol hori esango genuke, ezta? Bestela, aukera egongo litzatekeela, neguan edo udazkenean bigarren olatu bat egotea esango genuke, ezta? Noiz lortuko den populazioaren gehiengo hori immunizatuta egotea, inork ez daki oraingo argi dago, benetan ez dakigu baita ere zenbat oraingo une honetan zenbat pertsona dauden immunizatuak. Maskarillak erabili beharko genituzke guztiok zure ustez? Bueno, hori da beste gako bat. Orain ikusten ari dana gauza ezberdinak aztertu egin dira. Argi dago birus honi buruz egunero ikasten ari garela. Zer ikusi izan da? Bueno, lehen esan uste birus hau hainbeste erreplikatzen zenik gure goiko arnasbidean, ezta? Eta orain ikusten dana da asko erreplikatu egiten dela, hau da, birusa sartzen denean gure barnera, oso modu potentzial batean eta handi batean ugaldu egiten dela eta erreplikatu egiten dela goiko arnaz bide horretan. Zer gertatzen da? Bueno, pertsonak nahiz eta sintomarik ez izan, posible da ni orain hitz egiten nagoen bitartean kanporatzea birus hori. Eta beraz, ondoko pertsonak kutsatu aldira. Hori dela eta, bagian orain planteatzen dena da, ea denok maskarillak eraman beharko ditugun, ezta? Eta, bueno, birusaren kantitate handi hori egonik, bagian hartu beharreko neurri bat izan beharko litzateke. Hor, bestekakoa da, zein maskarilla mota. Eta baita ere, ea maskarillak denontzako dauden ala ez. Hain zuzen ere, eta pentsatzeko da agian, Espainiako gobernuak ere denontzako maskarilla baldin badaude, denoi jantziaraziko dizkigula, eta aurretik agian ezingo dela halako neurri jarri. Baina nolako maskarilla dira benetan eraginkorrak direnak, ze sare sozialetan ere modu askotako maskarilla ikusten ari gara, norbera bere etxean egiten dituenak ere bai. Hau ez fidagarritasun maila izango lukete, telaz egiten direnak, eta aldiz medikoagoak edo direnak, osasun langileek darabiltzatenak, batzuen eta besten arteko eraginkortasuna zein da? Bai, guztiz ezberdina da. Batzuen eta besten eraginkortasuna guztiz ezberdina da. Maskarilla aproposenak kutsatua baldin bazaude, inkluso sintomarik gabea baldin bazaude, baina kutsatua baldin badituzu ondoko pertsonak dira maskarilla kirurgikoak, ezta? Berdezka horiek ikusten ari garenak, nolabait esateko, bai osasun arloko profesionalak edo langileak erabiltzen dituztenak eta bar. Gero badaude beste batzuk askoz hobeagoak direnak FFP2 edo FFP3 deitzen direnak, eta horiek dira, bueno, zu eskutzatzeko eta baita ere zuk besteak eskutzatzeko. Eta horiek, zaintza intentsiboko unitateetan erabiltzen dituzte edo arrisku oso altuko pertsonaetan erabiltzen dira. Eta gero daude etxean egiten direnak. Egia da, sare sozialetan hainbat ikusi izan ditugu, hainbat pertsona egiten ari direla eta bar. Zer ikusten da horiekin? Bueno, horiekin ikusten dena da, bere eraginkortasuna nahiko eskasa dela. Hitz egiten da, 30%koa edo inkluso baxuagoa dela. Orduan, zerbait babesten du, baina oso gutxi. Bukatzeko, balizko normaltasunera itzulera nolako imaginatu behar dugu? Hau ez da kolpetik dena normalduko, beraz, eskalatu horretan, gure ohiturak eta gure prekauzioak, nolabait esatearren, zein neurritarainokoak izango dira, bigarren fase batean? Bueno, izango da oso modu lasai batean. Hau da, ez dugu pentsatu behar hau 26an bukatuko denik, eta 26tik aurrera denok kalera irtengo garenik, eta gure ohiko bizitza egingo dugunik. Joan beharko gara poliki-poliki. Eta poliki-poliki horretan, lehenengo sektore batzuk irekiko dira, agian enpresa batzuk zabaltzen joango dira, horrek egingo duena izango da beste batzuk zabaltzen joatea, umeak eta segurazki azkenengo momentuan ailegatuko dira eskoletara, ez da izango lehenengo puntu batean, eta oso modu lasaian hartu behar dugu. Adibidez, ikusten ari garena, edo ikusi izan den adibidez Txinan, edo Asiako beste lurralde batzuetan, non
egoera horretan dauden, bai, bapatean zabaldu egin zituztela jantokiak, jatetzeak eta bar, eta berriro itzi egin behar izan zituztela. Kasuak berriro igo egin zirela. Eta horren arriskua badago. Orduan horregaitik, moteltze horretan, esango genuke, eta berriro bueltatze horretan, oso modu lasaian hartu beharko dugu. Azken galdera orain, jakin dugu tigre bat New Yorkeko zoologikoan ere COVID-19 kutsatu egin dela, ez dulka hasi zela, proba egin diotela, eta hor positibo eman duela. Honek zerbait aldatzen du, transmisio katean, edo honek zerbait aldatzen du datu berri honek, eta gauzak hemendik aurrera desberdinak izango dira? Bueno, egia da, animali batzuk baita ere kutsatu egin direla. Bai ikusi dut tigrarena, baina badaude baita ere txakurren bat, badaude katuak baita ere. Orduan, hori aztertu egin behar da baita ere. Hau da, animaliak, beste animali batzuk esango genuke, gure inguru hurbilean dauden animali horiek kutsatzen diren eta baita ere transmititzeko ahalmena duten ala ez. Hori aztertzen joan behar da, argi dago. Baina txakurrak eta kutsatzen hasiko dira gure artean, hori izugarrizko kezka izango litzateke esaterako, etxe askotan txakurra duelako, kalean ere asko ikusten ditugulako, tigre bat ez, baina txakurrak esaterako, etxean bizi ditugu animaliak kutsatuko balira? Bai, orain arte oso kasu gutxi egon dira, oso puntualak izan diren kasuak egon dira, bai txakurretan eta katuetan. Baina, joan behar gara, aztertzen benetan hori ugaltzen joango den, edo modu masiboan gertatuko den, baina ez dirudi, zeren eta orain arte virusa gure artean jadanik hainbat denbora darama, baita ere beste lurralde batzuetan, eta ez da ikusi, animali hoien arteko transmisioa altua dagoenik, ez da? Orduan badirudi kasu puntualak direla. Mire Masaras, estimatua dago, beste behin ere gurekin egon izana, eta argi dago guztiak eman izana kontu hobeto ulertzea aldera. Beste bat arte? Venga, eskerrik asko zuei.